atalaitz gara, eta indogu Eusko Jaurlaritzak munduzko aukera bulinan inguruko bidixo bat itxeko eta parte hartu gau. Orduan, inbigagona izan zen, minutu bat inguruko bidixo bat grabau, eta gero, bisat, adierazi, ze sentitzen da bien edo, bulina jarratzen da benak. Eta mugikorrakin grabau gauen, eta gero poesia bat, aspaldindako poesia bat gehiturotzagun, eta dena txuri beltzian jarri gauen. Eta hasiera baten ez genuen nahi protagonista bat konkretu bat izatea, izan zara aintzane, gurekin batera irabazi dauen gidea edo. Eta hasiera baten ez genuen nahi protagonistea gertzea, ordan erabaki gauen jartzia adieraztea sentimentuekin, ez? Adieraztea sentimentuekin. Eta horra gertzen die, ordan ingauen aintzanea agertu zen, baina gero txuri beltzian jarri gauen, ez agertzeko edo ez agertzeko bera aurpegisa, eta gero horra adierazten ditugun sentimentuak die buru makur egoten dela pertsonia, gero gorrotoa sentitzen dauela eta bakardadia bai.